Gero jubilatuetan sartu ginen, eta hoi bizak jarrizun. Hemengo apaiza bidez, beste Benito, hiltzan duare. Benito intako lanak dira, hor gehiena jubilatutako etxio jartziak. Loentxo ginda bakizu, loentxore serian, por Caritaso, hor lan iten zu sakristian da, jakin jaitze zan duare, eta orduan, pues, horren bidez, apaizo, horren bidez, zatik Elizako portikuan da, egoten txala jende asko, zarra asko, ja orduako sortu zian, zarrak, jende hemen zarra isirita egoten zianak eta kanpoan, eta harren bidez, lortu zen jubilatutako etxioi. Da, horrea jota ginen geho, gure jubilatu ginen nian, pues horrea, eta hortzen, aizi ginen, trabajos manuales da hortzen da gazki, bi kuadroenak zan trabajos manuales eta holako zeak eta gauzak ere, bai. Nik gauzako enditut hori, koruare formatu genuen, jubilatu eta jubilatutako koruene antxako ibiltzen izan, eta ondo, jubilatutane ondo, ni zin naizen arte, alberi jetu naizen aiten, ne izterrak inta, ni primeran bizitu naiz, oain gozteak jubilatuetan, eta ni horrako teginen kartaketa, eta gaina, bueno, haustez esango, zatik esango ten deburuan famatzen nahi nezela, ez dut esango. Zera, horra itzeginen, denak lanian, eta gauzak zeiten, eta gaina oso estimatu izan du naiz. Jubilatuetan, eta kanpotarra egin, oso ondo konpondu naiz. Ez da inokinek, keski, inokinez, ez da inokinez. Ez da inokinez.